Gure mundu bidegabe honetan, milioika dira modu duin batean bizi ezin duten pertsonak. Haurrak eta emakumeak ikusezina dira kasurik onenean. Giza eskubideak ez dira errespetatzen eta ingurugiroa suntsitzen ari gara. Dena dago denarekin lotuta. Hemen egiten dugunak lotzen gaitu Bangladesko erropa fabrika bateko emakumearekin, edo baita ere gure mugikorrak egin ahal izateko Kongoko mineralak ustiatzen ari den umearekin. Mundu mailako bidegabekerien aurrean, gure bizimodu propioa eraldatzen hasi beharra daukagu. Horretan gabiltza Euskadiko garapeneko gobernuzkanpoko erakundeak. Gehien behar dutenekin, elkartasunezko eta justiziazko politikak defendatzen ditugu. Erakundeei eskatzen diegu bidera dezatela aurrekontuaren 0,7 kooperaziora, legeak agintzen duen bezala. Herrien eta pertsonen arteko elkartasunaren alde egiten dugu apustu. Europan eta munduan gero eta gehiago zabaltzen ari diren diskurtso xenofoboei, arrazistei eta matxistei aurre egiteko. Munduko txoko guztietako pertsona guztien giza eskubideak defendatzen ditugu. Euskadin hezkuntza eta osasungintza defendatzen baditugu, nola ez dugu gauza bera nahiko gainontzeko herrietan? Indarkeriari gabeko bizitza nahi badugu, bakean bizi nahi badugu, zergatik ez utzi gainontzekoei ere aukera horiek edukitzen. Politika sozial jasangarriak behar ditugu, erakundeen eremu guztietan. Esate baterako, erosketa publiko arduratsua. Kontratu publikoak esleitzerakoan kontuan hartuz irizpide etikoak, sozialak eta berdin ingurumen eta genero irizpideak ere. Ekonomia sozial eta eraldatzailearen alde gaude. Ezinbestekoa da politika ekonomikoen erdigunean jartzea aberastasunaren banaketa justu, pertsonen ongizatea eta planetaren etorkizuna. Pertsonen zaintza oinarri duen gizarte baten alde egiten duten politikak defendatzen ditugu. Izan ere, zaintza lan horiek gehienetan emakumeek egiten dituzte, eta ezinbestekoa da modu justu batean banatzea. Gizarte kulturanitza nahi dugu, eta kultura desberdin horiek erakundeetan tokia izan dezatela. Eraikitzen ari garen gizarte honek zu behar zaitu. Aldaketaren parte izan nahi duzu, hauteskunde hauetan elkartasuna bozkatu.